gaurko gure bisita mutrikura, bada berri pozgarri batekin gatozkizue, eta da ikuste duzuen bezala Deba eta Mutriku arteko errepidearen obrak hasi egin direla, eta Deba arteko Gipuzkoa 628. Errepidea hain zuzen ere. Obra hasiera batek dauka izugarrizko signifikazioa hain zuzen ere, urte askotako aurreko lana egin behar izan da iristeko une honetara, eta dakizuen bezala obra hasierak baita ere bere amaiera markatzen du, hasi eta bukatu egiten direlako obra hauek, eta horregatik gaurkoa mentzat importantzia handiko berri batekin gatozkizue. Importantea da Mutrikuarrentzako, Debatarrentzako baita ere, eta nik esango nuke Ondarrotarrentzako ere oso berri importante dela, oro har esan dezakegu hemengo bertako inguruko bizilagun guztientzako oso berri positiboa dela. Eta Gipuzkoak zortziela inbertsio hau eta obra hau. Esango duke ez dela pixka bat historikoki geneukan behar bat, eskaera bat eta baita ere konpromiso bat ezinbestekoa Mutrikuko herritarrekin. Ikusten genuelako Gipuzkoako gainontzeko herriek eta herritarrek bazeukatela konexio egoki bat bide azpiegituren ikuspegitik eta Mutrikuarrak zeudela pixka bat arlo hortan pixka bat isolatuak. Sensazio hori baina bazegoen baita herrian, behin eta berri esaten ziguten bazegoela sensazio hori, eta nik uste dut gaur egiten dugun ekarpen honekin eta obra hasi horrekin sensazio hori pixka bat gainditzeko eta leguntzeko kontribuzio oso importantea egiten dugula. Niretzako bereziki pozgarria da 2007 eta 2011ko legealdian baita ere saiatu ginelako martxan jartzen konexioa edo bintzat Mutrikuarrak isolamentutik ateratzeko ekimen bat eta etzan atera, etzan posible izan, krisi erori zaigun gainean, eta nik uste dut gaurkoa mentzat berri oso ona daukagula, geneukan, esan dezakegu, bizka zor historiko hori gainditzeko aukera dutko dugulako. 10 milioi eurotako presupuestoa daukagu, obra hori egiteko. Dakizuen bezala, esaten genduen bezala, otsailean abian ipini dira obrak, eta aurreikusten dugu 2020ko hasieran amaituko direla, beraz, hemendik urtebetea, pentsatzen dugu ja obra hau bukatuta egongo dela eta martxan. Bidea obrarako itxiko da apirilaren 26tik aurrera, eta 4 hilabetez geldituko da itxita. Hori da, pixka bat apustu guzti honen elementurik, esan dezakegu pixka negatiboena edo ez dainona behintzat. Larangako auzoko bizilanu horiek egingo dutela pista berezi bat, hobetua, euren konexioa, euro konektibitatea errazteko. Gipuzkoa 628 hau ixten denean, Kalbarioko bidea izango da alternatiba nagusia, eta guk egin duguna da, dakizuen bezala lubizi bat egontzan, emergentziazko obra martxan jarri dugu eta konpondu egingo dugu. Hemengo errepide hau eten aurretik konponduko da Kalbarioko bideko lubizi hori. Gero, Astigarribia auzoan baita ere errepidea zabaldu egingo da, eta dauden zuloak, batxeak eta konpondu egingo dira errepide guztietan. Nola nari ere, horrek edukiko du Kalbarioko bidea dauka zabalera jakin bat, eta astunak diren kamioientzako pasorik ez da baimenduko. Beraz, kamioi astunek beste bide bat hartu beharko dute, Bizkaitik barren hartu beharko dute, iritsi nahi dute balin badute Mutrikura.